Bata eta bestea zebiltzan nork nori gezur kaltegarriagoa sartu. Ekartzazu ba, diotza lehoiak, gaixo duzun oin hori. Hori esaten dio eta zaldiak oina jasorik jotzen du bekokiaren erdian ostikada gogor eta ondo zuzendu batekin, ezartzen du lurrera, lagatzen du lehoitzarrak onorte gabe eta hartzen du zaldiak iesa. Bereganatu zenean lehoia aurpegi ongi mailatuaz, ez zuen aurrean ikusi zaldirik. Odola zeriola eta agintz min dio. Ai, nerea da hobena edo kulpa. Ondo gertatu zait. Uste nuen jakitunagoa nintzela zaldia baino, gezurran erabilen Espainetan eta asmo gaiztoa bihotzean. Laga banio geldi zaldiari bere beharrak geldi eukiko zuen. Arketzuen arantzarik oinetan, nik bai bere ostikada galanta bekokian. Zerk sartu ninduen enekien behar gintzan. Neure burua sendatu ezin dut eta sinetxarazi nahi nuen sendagile eder bat nintzela. Gezurraren irabazia. Ipuin honek esan nahi du ez dugula inoiz sartu behar ez dakigun eta ez dagokigun lanean. Inori kalte egiten dionak erakarriko duela kaltea bere burura. Ipini diozu inori lokarria, izango zara bertan eroria.